내 인생아 사진이 뒤돌아 박수 부시고 난 내가 그리고 눈을 보라 We shall have the same as they have 너와 누나 보라네 같은 예로 쇼가 내 인생 Bueno, ikerri ikusten dugu ya hemen txupina zabota duzuela, festa jasera eman zaie, baina gauz, xelebre edo berri batekin eman diozu hasiera, ez? Bai, ba, iazkoa nahiko xoxoa hori duzita egun da, ber, zehose berri bat, zehose erren bile o ibilikea, eta azkenen, bueno, ba, altzoko bakizue, tipulak deitzen gaituztela, da, hildo horri tiraka azkenen, ba, personai bat edo, ez da, sortzea, oera baki deu, tipul izenekoa, eta honekin batera, ba, lagun batzun, laguntzakin, ba, kanta bat indeu, azkeneko bi astetan moldatu deuna, nola bai, da, letra ingenion, eta doinu ezagun batez lagunduta, ba, hoxe, ikusi dezuen dantza. Eta orain ja, goxokia banatu dituzu, eta dantza ikusi da, ze asmo duzu orain? Hemen, etenik ez da guain dantza berriz ere umek ingo diguena, eta honen ondotik korua duke belizan, gero afaria, zikiro erretzaia eta frontoien ja badabiltza martxan, eta faldu ondoren, laiot taldea dukiko dugu hemen, dantzaldin, eta hoi, xe, ni uste festa gazteko modu politxe dela. Zer zean faldu, jai giro, geho dantzak gukin goitxeu, eta hola xe. Beraz, aste buru guztian zer, adin guztietako jendearen zat, bai gerrituratu nahi duen antza, bai erriko entzat, denen zat dago hemen zer ikusi edo zer tan parte hartu ez? Bai, hemen gehienetan txikintzako izatei festetan gauze, baina, bueno, biharre paia da errikoi bat egita buruatu zizaigun, da, aber gazte jendea eta gehiago animatze zan, eta, bueno, esan, uste genuen lain horretzala apuntatuko paia da, eta ja, egun da laro itamar jateko hemen bauzkegu, egun da laro itamar pertsona. Eta hor duen, ba, bueno, gaur gazten zako, pixkat, gero bihar gaztek eta helduk, hemen paia da bat ingo duenak, eta gero umen egun eta badukeu, eta jubilatu namaiketakoa, eta ba, izu esan zuena, azkenen denontzako pixkat. Eta zorte segura alde hona, ezin da gehiago eskatu ez? Ez. Gaina aurreko aste buru neon diena, bai ordizin, astigarragan eta santiokin, ba, oso egaldi txarra indi eta guain goz, hemen aizta beti aizte da bilen, a ber, aguantatzeko astelen arte, nire uste baiet. Ekin zau gari dauer, eskai egun dauetan, musako petxapetetan, tazuntoietan, kantua eta betxoa, sabako dastaketan, Yeah.